Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Pertsona kontsumista bat, haur kontsumista bat, familia kontsumista bat. Kalkulatzen da Mendebaldarrok 10.000 objektu ditugula etxean. Jaromamiek, Amazoniako tribu indigenek, 300 objektu izaten dituzte. Eta erran, gu zoriontsuagoak gara? 70. hamarkada, baina zoriontsuagoak gara? Eta aldiz, kontsumoa eta gure diru sarrerak, urtetik urtera, milaka bider handitzen dira. Noragoaz, diru gehiago dugu, eta horrek kontsumitzea ahalbidetzen digu. Eta gehiago kontsumitzen dugunez, orduan diru gehiago behar dugu. Ziklo amaikabe batean. Hemen, Traperos de Mausen, gure kontsumismoaren ondarra dago. Toki hau, bakarrik posible da, kontsumo mugagabe bat dagoelako, eta pertsona batzuek birziklatzea erabakitzen dutelako. Hauxen da, gure kontsumismoaren imperioa. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Aragoi eta Arga ibaien beheko tarteak ezin baititugu ahaztu. Nafarroako hegoaldean, Arga eta Aragoi ibaien akaberako tarteak egiazko korridore ekologikoak dira landare, hegazti, arrain narrasti eta ugaztunentzat. Era askotako ingurunez osaturiko pasabideak dira, bizibideak eta horri esker, animaliak ibaietan gora eta bera ibiltzen dira, habitata galtzeko beldurrik gabe. Haien artean, bisoi europarra dago. Hau da, galtzeko arriskurik handienetakoa duen ugaztun espezietako bat mundu osoan. Leku honetan finkatu da, arras egokia baita berarentzat. Good morning, Euskal Herria! Bueno, gaur etorri gara kontsumismoaz solastera, eta gaude June Samianekin, egunon June. Egunon. Reaseko kidea da bera, Red Ekonomia Sozial y Solidariako kidea. Hemen Berriozarren Iruñan dute egoitza, eta egoitzatik gertu ondondoan dagoen Traperos de Mausen almazen honetan ari gara egiten gaurko saioa, haiek ere Traperos sare horren barnean dagoelako, eta gaurkoan kontsumismoaz solastera etorri gara. Eta, bueno, nonbaitetik hasteko June, azken finean gizaki guztiak behar dugu kontsumitu. Zuk erraten duzunean kontsumismoa denek erraten dute baina zerbait kontsumitu beharko dugu. Orduan, badago ezberdintasunik, non dago muga kontsumoaren eta kontsumismoaren arte? Bueno, kontsumismoari buruz hitz egiteko ere jakin behar dugu zer den kontsumoa eta zer den kontsumismoa, bai, izaten duzun bezala. Izaki guztiak kontsumitzen dugu, bai, janaria, ura, energia, bai hori kontsumoa, bueno, agian beste zaera ditu, baina, bueno, kuriositatea modukoan kontsumitzea lehenengo azeptioa edo da suntzitzea. Suntzitzea? Suntzitzea da, hori Real Academia de la Lengua erraten duen bezala. Baina, bueno, kontsumismoa zer den? Kontsumoa nolabait bizi moduko bat bezala egitea da. Orduan, han dago nik uste dut ezberdintasun handiena. Osa, gauza bat da kontsumitzea eta beste gauza bat da kontsumoa, zure bizi modua egitea. Zer gertatzen da, gure gizartean nahiko kontsumista denez, galdu dugun pixkat ikuspuntua, zeren egiten duguna, bai normalean bai dela kontsumismoa, zeren kontsumitzen dugun, behar dugun, baino askoz gehiago. Orduan, galdu dugu pixkat,
Eta orduen hitz baten arrateralko genuke pixket neurrian dagoela kontua, ez? Kontsumoa da, bueno, beharrezkoa dugun hori asetzekoa, eta kontsumismoa, ja, zuk erran duzuna, bueno, pues, beharrezkotik kontsumitzea neurri gabeta. Hala ere, pentsatzen dut lerroa nahiko lausua dela, ez da erraixa hor demarkatzea zer den kontsumoa, zer den kontsumismoa, zer da behar bat, eta holako galderak, ez? Baina, bueno, behintzat horren inguruan hausnartu behar dela hori seguro. Erraten ari ginen, kontsumismoa dela kontsuma bihurtzen delik gure bizitzako ardatza. Hori kontu modernoa da, bizi guztian egon da, edo orain Mendebaldarron kontu berezia da hori. Bai. Justo 20. mendeko historia bat da. Zeren, bueno, egon omen zen momentu bat, non ekoizpena izan zen oso altua demandatik zer egiten zuten ekoizpen hori ez galtzeko, sortu zuten publizitatea eta sortu zuten marketinga. Orduan zeratzen da, publizitatea eta marketingekin honekin lortzen dugun justo hori, gure beharrak handitzea, beharrak oinarrizkoak ez izatea, baizik eta askoz handiagoa eta gero eta gehiago kontsumitzea. Zer gertatzen den, karo, behar horiek eginak daude eta nolabait, kontsumitzen duguna, betetzen du kutsu bat, zeren ez zen egiako beharrari begiratzen. Orduan, zer gertatzen da, kutsu hori bai betetzen da, baina berehala sortzen da beste bat, zeren, bueno, ez zen egia. Hori da, gurpila bat da. Eta erran dugu, hau, bueno, era berean, Mendebaldeko kontu partikularra da, ez? Bakarrik globalizatu dela. Kapitalismoaren kontu berezikoa da, eta bai, Mendebaldeko gauza bat da, baina ez bakarrik, zeren beste lurraldetan ere gizarte adineratua edo nola ez ere kontsumista da. Osa, Mendebaldarron asmakuntza ederrenetako bat neurri gabe kontsumitzeko gaitasuna eta sistema eraiki izana. Eta per capita nahiko handia dugunez, nolabait helburu bat gara, zeren gastatua dugu. Eta hori ez berdina adibidez, filosofo handitzek nolabait ere salatzen dutena, nola Grezia klasikoan zegoen bertze filosofia bat, bizitzari begira, eta zen neurriarena, ez? Errate, bizi bar gara ongi, asebetez gure aisialdia eta bertze modu batzutan, eta gaur egun hori kendu dugu, ez, gure bizitzetatik, eta ez dugu nola bete gure bizitzak iduritzen zaineri, ez? Ez gara gai gozatzeko biziaz, bertze modu batzuetan, irakurtzen, lagunekin egoten, baratzean, paseatzen, eta orden behar duguna da, kontsumo materiala, ez? Etengabea. Hori guztiak esan duzunak dira gure zoriontsua egiten dutena. Beste guztiak dira partxeak. Partxeak zeren, gizaki nahiko infantila eta narcisista gara, eta bai, behar dugun guzti hori. Azkenan funtzionatzen duen sare sozialak bezala, ez? Den hori gustatzen zaigu, laikak jasotzea, jasarpenak, eta hori nola egiten duen gure garun barruan, kimika hori ez, de endorfinak, oso ondo, droga bat bezala hori da. Orduan kontsumoa pixkat, nik uste dut, konparaketa egin aldugun. Sare sozialetan nola funtzionatzen duen bezala. Guk, zeo zer berria erosten baldin badugu, hori ematen dugu pixkat plazerra, ez? Orduan, nahiago dugun plazer hori gero eta gehiago izatea, eta, hori esan dudan bezala, pixkat, bai infantilak gara eta narcisistak, eta orduan ez dugu pentsatzen nondik etortzen diren gauzak, eta zer gertatzen den guk gauza bat hartzen dugun, eta zer gertatzen den ondorioak, ez dugu, ez gara kezkatzen, edo ez da gure ardura, edo, horrela funtzionatzen gara normalean, edo gehiago. Bai. Hor nik uste gainera badela zer pentsatu kontua da komplikatua, zeren gauza bat da bati lapurtzea, eta hori ikusten da gaizki dagoela, baina kontsumoan
ez dugu ikusten zuzenean begiekin gaizki dagoela, ez dugu ikusten horren atzean munduko bertzetoki batean zer dagoen, ez? Eta hor badago komplikazio bat. Baina, ez gara hortan sartuko hori igual bertze gai bat da, nola ez, erabat lotua dagoena. Pixketa aipatu dugu, galdetu nahi nizun, ea desirak sortuak diren edo berezkoak diren. Baina, pixket igual hori erran dugu, egia da ekonomilariek erraten dutela ez, ez? Jendarte honek nahi ditugu hamburguesa handiz jan, erran nahi du hamburguesak nahi dituela. Eta beraz, aske da hamburguesak jateko. Bueno, agian janari sabor janaria, ez? Bezan da, sabor janaria gustatzen zaigu eta egunero jan nahi dugu eta agian hori ematen du zoriontxoak egiten gaituena. Baina ez da bat ere, ez dakit ikusi duzun Supermi dokumentala. Uste dut 2004an edo handik dokumentala izan zen eta eske da superaproposa zeren zen tipo bat, erabakizun dokumentalarako egitea, hilabete bat osoz McDonald's batean McDonald'eko janaria jaten hilabete batea, hilabete osoan. Orduan, ze gertatzen ari zen, lehenengo astean, bigarren astean, eta medikua, zegoen dena superkontrolatuta, eta adibide bat da, depresioa sortzen duena. Depresio. Bai, zeren jaten duzun janaria, ez da bateria ona, eta orduan gorputza, ez du ondo funtzionatzen eta ondorio bat izan alda depresioa. Orduan, zoriontxua egiten gaitu McDonald's batean edo zein sabor janari jaten, nik uste dut ez. Da hori ez, plazer efimero bat. Baina gainera ze garrantzitsua erraten duzuna, noiz gaur egun arazo mentalak, depresioarena, antsietatea, diren gero eta arazo potoloago bat, ez? Eta ez da kasualidadea, historiako jendarte kontsumistena eta segurazki arazo mental gehien dituena aldi berean egotea, ez? Erraten duzuna. Izan alda, esplikazio bat, nola ez, hori da, nola ez, mapa da asko handiagoa, baina bai, zati bat izan alda, bai. Ukitu dugu pixket zoriontasunarekin edo desirekin izatera alduen harremana kontsumismoak, baina horret ez da laburbiltzen kontua. Zeren ekonomistek errango dizute, egia da. Baina ez badago kontsumismorik, ez badago kontsumorik, ekonomia ez da dinamizatzen eta orduan ez da lanik sartzen. Ez badi hamburguesak erosten, ez da behar jendeak hamburguesak ekoiztea, ez dago lanik eta hau gelditzen da. Bai, izan alda, baina hori da ikuspuntu oso mugatu bat eta egia, niretzat oso tristea eta erabat faltsua. Zeren, nola ekonomista klasikoak kontsumoaren alde egingo dute beti, eta ni nago kontsumoaren kontra, baizik eta kontsumismoaren kontra. Orduan, kontsumismoa lanpostuak sortzen dela, nik uste dut oso larria, hori afirmatzeko oso preocupantea da. Zeren, beste ekonomia batean oso lanpostu pillo ere egon aldira. Baina, ez dugu lantzen eta ez dugu sortzen, ez dugu garatzen eta jarraitzen dugun, huida hacia adelante bat bezala, ez? Ez dugu, badago, ondorio oso larria gaur egun ikusten dugun bezala, ez da bakarrik aldaketa klimatikoa, da kutsadura baizik, ez? Orduan, kutsadura zer esan nahi du, ez da kontzeptu abstrakto bat, kutsadura esan nahi du gure naturalak ondatzen dira eta ez dugu erabili dezakegu. Orduan, zer gertatzen da, gero eta pobrezia gehiago dagola eta gure bizitza eta gure kalitateko bizitza gero eta okerragoa dela. Hori da, erraten dena pixket gure ekonomiaren aspektu irrazional hori, ez? Ateratzen ditugu baliabideak lurretik, gero eta gehiago, gero eta modu azeleratuagoak akitzen dira. Ez da bakarrik hori, gainera, egiten duguna da sortu beste aldean zaborra, gero eta zabor gehiago. Eta zaborra da, kriston arazoa gure denboran. Eta, justo hemen, Traperos de Maús
gauden tokitan, ikusten dugun nola zaborretik lanpostuak sortu behar duguna, eta gero, eta posibilitate hau, oraindik ez dago, ez da hasi, baina posibilitateak izan aldira enorme, eta nola ez, ere, lanpostuak sortzeko, eta gainera, ze nolako lanpostu moduan, ze lanpostu motan sortu nahi dugun, eta hori ere pentsatu behar dugu, behar dugun dignitatea, behar dugun, denetarik alde horretatik ikusita, eta ere, zer egiten ari gara lanpostu honekin, ondo entortzen da gure ingurumenekiko edo ez du onurik egiten. Hori ere pentsatu behar dugu, lanpostuak ez dutela edo zein gauza justifikatzen, ez da kontsumismoa ere. June, zu egoten zenean begira gure jendartea, gure zentro komerzialak, traperos, zuri zein iduritzen zaizu izaten aldela kontsumismoaren simbolo handira, hamburguesa bat, Amazonetik erositako arropa. Bai, Amazon izan zen simbolo eder bat. Baina nik uste dut gure... Irri eder batekin gainera. Bai, nola ez, bai, hori da bere ez. Bai, nik uste dut batez ere gaur egun izango zen irudia nolabait relazionatuta. Nik uste dut postureo hori, gustatzen zaigu pillo, orduan ez dakit bidaiak, kontsumitzen dugu bidaiak, como si nada, kontsumitzen dugun teknologia ere, eta, bueno, nik uste dut, bai, postureo hori gustatzen zaigu pillo, eta irudia nolabait, sortzen dugu, eraikitzen dugun irudi bat, guri buruko irudi bat, eta karo, besteei gustatzeko, besteei nolabait esaten behitu, hau ni naiz. Orduan, postureo, irudia eta teknologia, bidaiak, nik uste dut. Nire adibidez hartzen duzula teknologia, ez du nahi horai sartu polemiketan, baina niri smartwatcha iduritzen zait bereziki kontsumismoaren simbolo, ez? Atxarro bat ez dena inondik ere beharrezkoa, igual gainera egiten dizuna da denbora gehiago lapurtu, burua usteak ez dakiz zer, ez? Eta ez du egiazki deus aportatzen gure zoriontasunean. Eta horrek baduen kontsumoa, baduen kalte sozial eta ingurumenezkoa atzean da geragarria, ez hortaz, niri personalki, hori objektu hori duritzen zen. Teknologia guztia, hori ere importantea da esateko, zeren teknologia guztia erabiltzen duen rekurtsoak oso txikiak dira eta kontaminatzen dute, kutsatzen dute pillo eta ere nola sortzen dira, ez? Kongoren minetan, koltan ateratzeko, horretarako jarraitzen dute gerrak sortzen, zeren gerra inguru batean, gerra, bai, nola da? Testu inguru batean hori da, eskubideak ez dira betetzen, orduan eta askoz merkeagoa da materialak horik ateratzeko. Orduan, pentsatu behar dugun guk nola da, smartwatch bat erosten dugunean, edo mobil bat, edo zein teknologiaren katxarro bat erosten dugunean, horien atzean dago lan bat, dago bizitzak eta daude geopolitikoaren zer lotura, orduan... Ikusten ez dugun drama bat. Eta nire ustez, bi gauza horiek ez? Drama bat, baina ikusten ez duguna. Bai. Eta hortaz behar du... Eta hori ikusteko, informazio berezia behar duzun, eta normalean informazio hori ez dago eskuragai dago, baina eskututa dago. Orduan, jakin behar duzun, jakin nahi bat, egon behar da beran atzetik. Eta hori aipatzen duzuna, eta ere seguraski da oso simbolikoa, nola, industria handitzek, beren produktuetan, bilatzen dituzte ezkutatzea gauzak, ez? Hori da superinteresgarria ikertzea diseinuaren mundua, nola den, ez? Eta ikusten duzu adibidez, supermerkatuko produktu handitzek, ez? Nola jartzen dituzten
beharrezkoak diren informazio nutrizionalak eta denak atzean, beti ez, oso txikia, modu izkutatu batean, eta aurrean ez dago bat ere informazio errelevantea. Dago, igual tigre bat, ez? Horrelako marrazki txoler bat, koloreak, marketingera bat. Eta hori esan dugun bezala sortu zen bakarrik ongu gero eta gehiago erosteko. Bai, bestela, hau da, ez dakit, zerealak dira, ez dakit hartokoak, eta listo, ez? Eta, osagaiak, eta ez dugu informazio gehiago behar, hori da, tigre hori edo zein gauza, hori da marketing eta publizitatea. Eta gero gauzat niri ere egiten zidara simbolikoa, nola patzen dituzten produktu handitz, aurrek erosiko dituztenak, adibidez supermerkatotan aurren begiradaren alturan, ez? Super ikasita, bai, eta hori supermerkatu batean, baina orokorrean, eske kapitalismo honetan ia gure bizitza supermerkatu bat bezala da, bai sare sozialetan, bai, medietan, ez dakit, orokorrean, dena dago pentsatuta gero eta gehiago kontsumitzeko. June, eta kontsumori gabe ez gara aspertuko. Horrik preokupatzen dit, zen horai bat ditugu hori sare soziala, joaten gara oporretan, ez dakit nora, jozatzen gara PlayStationan eta behar, ez? Posible da ongi pasatzea, divertitzea, kontsumismori gabe? Nik uste dut baietz, eta gainera ezetz esaten banu, ostras, eske oso kezkagarria eta tristea, benetako tristea izango zen. Nidaukan lagun bat beti esaten, lagun honek beti esaten du bakarrik pertsonak aspertutak aspertzen dira, ez? Eta nik uste dut, hori pixkat badago egi bat han, eta, besterik ez, nik pentsatu nahi dut hori ez dela posiblea, zeren bestela bai gizarte bezala pikutara goaz, kontsumoa da gauza bat, baina kontsumismori gabe aspertzen gara, ostras, triste, nik uste dut bizitza askoz handia eta zabalagoa dela bakarrik kontsumismoan postasun hori edo ondo pasatzeko momentua izateko. Non geratu da liburu bat irakurtzea, jendearekin egotea, lagunekin, ez dakit, artea, kultura, non dago hori dena, ez? Zeren, kostatzen zaigu, karo, nik uste dut kostatzen zaiguna da mentalitate honetik ateratzea. Nik uste dut txipa pixkat aldatzen baldin baduzu eta saiatzen baldin baduzu kontsumo arduratsu bat eta izaten, nolabait ikusten duzu, azkenean ere divertigarria izan alda, eta oso konplaziente, ez? Azkenean ailegatzen baldin bazara etxera eta telaskurra eta sartu duzu horrela eta zer lortu duzu eta hori ere zuretzat da rekonpensa bat, eta geratzen zara gustora zurekin eta aste honetan edo hilabete honetan behitu ze lortu dut, ze hainbat gauzak ikasi ditut, zeren mendi batera joan edo hau irosi baino lehen, behitu, ez dakit, konponduko dut edo joango du naiz beste leku batera, eta bai dago sare bat hau dena mantentzen duena, ez? Orduan, sare hori ere ezagutzea, nik uste dut ere, gainera, jende berria ere ezagutzen duzun, ez dakit, nik uste dut, kontsumismotika eta aspertzen bagara, akabo hori da. Etako da klabea azuk erran duzuna, erabili duzu hitza telo askurrau, ez? Eta nik uste hori bai bada, gaur egungo aixialdian, dela niri handiz preokupatzen daten zerbait, da aixialdi pasiboa, beti, ez? Ez dugu aixialdi aktiborik, ez? Hau da, patzen dugu telebista, edo egoten gara Instagramen, baina beti da oso pasiboa. Irakurtzeak, adibidez, badu bertze aktibotasun bat, ez? Exigitzen dizu pixkat. Baina gero ez da ez plazenteroagoa. Zoriontasun maila aportatzen aldizu berdina edo gehiago, ez? Baina galdu dugu ohitura. Eta nire ustez drama handiena gure jendartean da irakurtzea eleberri bat, novela bat, izan dena historikoki plazerra handiena, gaur egun da esfortzua eskatzen duen zerbait. Eta hor gertatu da zerbait, ez, gure jendartean. Erabat ados nago, bai. June, azkeneko galdera,
iritsi gara bizket, gaurko saioan bukaerara, kontsumismoak bakigu ematen duela haunditz solasteko, nire ustez gure jendarteko arazo zentralenetako bat da, arazo haundienetako bat, badu ikusteko arazo sozialekin, psikologikoekin, ingurumen inpaktu handiekin eta kolonialismoarekin ere bai, ez? Badu erabateko lotura. Hau dena bizket kontuan izanta, bakizu kazetari gustatzen zaigula titularrak, zer eskatuko zenioke politikari bati, ze proposamen, bizket gauz honetan, kontsumismoa jeisteko, kontsumismoa bizket kontrolatzeko. Pues nik uste dut, badaude ja ikerketa pilo eginak, eta nik uste dut bakarrik eskatuko nuke, nola da, esaitateratzen hitza, valiente, ausarta. Ausarta, hori da. Ni politikari bati ausarta izatea eskatuko nuke. Nik uste dut ja dagoela, dugun ja pizkat kontzientzia justo gaur egun, orain dela 5 urte baino gehiago, nik uste dut badagoela, eta nik uste dut behar duguna dira politikak ausartak hau dena ondo eramateko, zeren bestela planeta da bat. Nola da, ez 1:51, esaten duten bezala. Eta nik uste dut, kontziente, benetako kontzientzia bat sortu behar dugun, eta behar duguna da, hori, politikak ausartak, eta benetan, hau denari buelta emateko, eta politikak egitea beti, pertsonaren alde eta ingurumenaren alde eta ez ekonomiaren alde, zeren, ekonomia hori, eske da huida hacia adelante bat bezala, ez? Egin dugu horrela eta jarraitzen dugu aurrera eta hori bakarrik hori da, ameldigera eraman gaitu. Beraz, June, honekin akituko dugu gaurkoz, nik uste zugarratuzu kontzientzia pixket igo dela eta egia da, nik uste bizitu dugula pandemia garaian hori gure larruan. Konturatu gara, etxean 1000 aparatu izanta ere, agian hobezela izatea lorategi puska bat, edo baratze puska bat, ez? Nik uste hor kusi dugu, igual, hori ez, kontsumismoa ez dela bizitza zoriontsu bat. Hori da. Ea gea den eta ez dugu ahazten. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.